oso prosik nago. Milesker, milesker anitz. Eta nire lanean, Durangoko, berotasuna eta pasoia islatzen xaitu naiz. Etorkizunera begira jarriko ginela hitzematen genuen iazko azoka borobilaren ostean. Ildo horretatik pauso berriak eman nahi ditugu azoka erakusleio osoagoa bihurtzeko. Ipar Euskal Herriko eskaintzak garrantzi berezia izango duelako edizio honetan. 10 urte bete dira Gerediaga elkarteak eta Euskal Kultur Erakundeak elkarlanerako hitzarmena sinatu genuela. Ipar Euskal Herriko sorkuntzak azokan duen presentzia bermatzea izan du helburu hamarkada honetako lankidetzak. Urteurrena borobiltzeko Ipar Euskal Herriko eskaintza inoiz baino zabalagoa izango da urten. Euskal kulturak ikusgarritasun eta prestigio handiagoa behar ditu eta Durangoko azokak badu ikusgarritasunean zein transmisioan eraginik. Edizio honetan pausu bat harago eman nahi dugu ikasle egunean. Goiz horretan esan bezala disiplina anitzeko tailerrak antolatzen ditugu ikastetxeentzat. Eta aurten lehenengoz arratsaldean helduentzako tailerrak ere prestatu ditugu. Esperientzia pilotu bat izango da. Azokak zuentzat guztiontza du plana. Azoka bizitzekoa baita. Eskerrik asko. Gracias.